elkartu gara Aura Murrion Arabako neska gazte talde batzuk, 20-25 eta topaketa hauen helburua bada gure artean saretze bat ematea, ez? Ikusi dugu beharra gure artean gauza konpartitzeko, elkar ezagutzeko eta bar, eta horren helburuz hori helburu izanda elkartu gara hemen Amurrion. Goizean zehar hainbat gairen inguruan egon gara ausnartzen. Ideia oso onak atera ditugu nire ustez, oso probetxugarriak hemendik aurrera erabili ahal izateko eta uste dut pozik egon gaitezkela izan dugun emaitzarekin eta jendearen parte hartzearekin. Lau korapilo izan ditugu askatzeko gaur goizean. Hasi gara erasoei erantzuna, ze erantzun eman daitezken, pixkat komunean jartzen eta gero baita hitz egin dugu jaiereduei buruz, gure diskurtsoa finkatu dugu pixkat eta pues, espazio feministei buruz ere hitz egin dugu. Hemendik aurrera hildo berean lan egiteko guztiok batera eta benetan atera ditugun ideiak martxan jartzeko eta praktikara eramateko aukera ematen digutela holako topaketek, ez? Hori nabarmentzea gustatuko litzaiguke.